Gernikaren herritik bakea eta justizia. Gernikaren herria da gurea, gerraren ankerkeria eta basakeria pairatu dituen herria. Elkartasuna adierazi diogu Palestinako herriari, genozidioa salatu dugu, baita Israelgo gobernuak jarduteko duen inpunitatea ere. Salata dugu, impunitate horrek nazioarteko zuzimeren urraketa berriei ateak irekitzen dizkiela. Biztanleria zibilaren aurkako bombardeketei, gozea gerra tresna gisa erabiltzari, eta zoritxarrez ez gara gai izan guzti honi amaiera emateko. Palestina aurkako erasoei Libano eta Birango azken erasoak gehitu zaizkie, eta gatazka zerrenda luze bati gehitu zaie. Errusiaren Ukrainiako inbazioa, Afrikako eta Amerikako kontinenteetan etengabeko desegonkortzea eta esku hartzea, Mendebaldeko Sahararen okupazioa eta beste hainbat herriena. Guzti hauek milioika pertsona heriotzera, miseriara eta sufrimendura kondenatzen dituzte. Ezin dugu bestetik eskada nuklearra ahaztu, berriro ere, gizateriaren etorkizunako benetako mehatxua bihurtu dena. Elkarrizketa diplomazia eta negoziazioaren bidea defendatzen jarraituko dugu gatazka konpontzeko. Militarismoaren aldeko apusturen, gerra eskaladaren, erasoen eta beldurraren politikaen aurrean, pertsonen ongizatea eta herrien eskubideak eta subirtasuna erdigunean jarriko dituen segurtasun politika defendatuko dugu. Sinatzen dugun eragileo gure konpromiso kolektiboa adierazten dugu gerraren aurka eta bakearen, justiziaren eta herrien subirtasun alde. Gernikaren herria gara, gerraren, basakeriaren eta militarismoaren aurka gaude. Palestinar herriaren eta munduko herriaren etorkizunarekin konpromitetzen gara. Israelen impunitatea amaitzea eskatzen dugu eta gure esku dagoen guztia egingo dugu erregimen genozidea hori isolatzeko. Hori da gure konpromisoa eta guztien ardura da hori praktikara eramatea.